Euskadi herri bakarra lez sentitzen dugu eta holan lan egiten dugu. Baina errealitate hori gertatu arte, lanean jarraitu egin behar dugu bai Espainiako estatuan, bai Frantzikoan. Eta gaur gogoratu gura dut, 56. urte horrena dala, estatutua onartu zanetik eta oraindik gabiltz eskumen batzuk eskuratu gabe, egutegi bat finkatu zan, bada orduak eskumen hoiek euskal eskuetara emateko, itzultzeko, eta Sánchezek erakutsi behar dau bere borondatea egiazkoa dela. Beste alde batetik, Frantzian zindan egoera politikoa ikusten ari gara, Asamblea Nazionalean zer gertatzen ari dan, martxoan izango dira hauteskundeak guretzako oso garrantzitsuak dira, eta holan hartzen ditugu. Pentsetan dugu gure alderdiak pausu batzuk aurrera moteko aukera aproposa dela, eta gainera iparralderako bere autogobernuan eta bere biztanle guztien ongi izatean aurrera egiteko aukera ona dela. Eta guk lanean daukagun guztia jarriko dugu gauzak holan izan daitezen.